Kaixo, ni Añez Tabalafaregi naiz. Eta bueno, etorri nintzen hemen formakuntza hontara yoga proiektu batei buruan neukalako, eta formakuntza nahi lagundu ditena da pixka bat buruan neukan ideia guzti hori paperera ekartzen eta zenbaki errealak ateratzen. Gehien gustatu zitzaidana izan zen benetan zenbakiak ateratzea, jakiteko bai alokairuak, bai ordaindu behar diren guztiekin, nola eraman aurrera nire proiektua. Hortaz aparte ere bai ezagutu ditut beste yoga irakasle batzuk edo beste proiektu batzuk, eta azkenean horrek ere, kurtso honek ere lagundu dit ikusten beste pertsona batzuk ere berdin zeudela, eta gure arteko pixka bat apoio hori eta beste gauza batzuk ezagutzen eta horiei ere apoioa ematen, gure artean. Poste gera, Inez, eskerrik asko, eta badakizu data gero beste formakuntza blokea datorrela, ezta? Hemen ikusiko zaitxugu, ala zer? Bai, seguruna baietz, nik aurrerago egin nun kurso bat, eta orain berriz ere etorren naiz, kontzeptu batzuk berriz ere refreskatzera, eta azkenean hain interesgarri iruditzen zait, noizean behin negozio baten jabe baldin bazea horrelako kontzeptuak jakitea, konstiente izatea eta ardura ukitzeko, zure negozioaren ardura izateko ere laguntzen dizulako.